Bilboko metroa 1985 martxan jarri zenean, hasierako momentutik izan zen irakurtzeko tokia jende askorentzat. Oso irudi gogokoa izan dut beti, bidaiariak bertan irakurtzen ikustea. Nork esango zidakeen 25 urte geroago, nire lerro batzuk irakurriko zituztela beste bidaiari batzuek. Non eta Bruselan. Transpoesia jaialdia dela eta nire poema bat jarri dute pantailetan, euskeraz eta beste hizkuntza batzuetan. Hirian ibiltzeko jarraibideak du izena. Egokia gure handi goseak eraiki dituen espazio deshumanizatuetan ez galtzeko. Egokia, euskara munduan barrena dabilela gogorarazteko.